Gaur egun, eraikuntzaren sektorean, energia murriztea lehendabiziko lehentasuna da gure sektorean, eta horretarako badaude zenbait sistema gaur egun garatuta dauzenak eta merkatuan dauzenak, baina horrek ez direz guztiz bat eragarriak guri eraikuntzaren sektoreak, ingenieriak, arkitektoak eta hornitzaileek eskatzen dizkikuten gaitasunek. Eta horretarako, guk egiten duguna, teknologia egiten duguna da, hartzen dugu energiaren kontzeptu basikoak eta hortik aurrera garatzen ditugu sistema berriak egunean erabiltzen diren sistemekin bateragarri direnak eta arkitektuei eta ingenieriei benetako soluzio bat ematen dietenak haien eraikuntzetan energia berriztagarriak sartzeko inolako estetika arazorik gabe eta guztiz bateragarri direnak haien eraikinen diseinuekin.